Aotxa.info. Hogeita hamar urte hauetan, ukapena eta isiltasuna izan dira nagusi. Hogeita hamar urte hauetan, gezurretan aritu dira bertsio ofiziala defendatzeko. Hogeita hamar urte hauetan, instituzio judizialek mespresua ageri dute eta estatuko eta Nafarro ofizial haren aparatu guztiek ostopoak jarri dituzte. Urte hauetan zehar, senideak, lagunak, auzokideak eta ezkoako instituzioek bizirik mantendu dugu Mikelen memoria. Eta aukera izan dugun bakoitzean salatu dugu Euskal Herrian tortura aplikatu dela impunitate osoz. Baina atzera begiratzeaz gain, Mikel Zabaltza Gogoan Herri Ekimenak aurrera begiratu nahi du ere. Eta bizi dugun auzia betiko konpontzearen aldeko dugun konpromisoa berretsi nahi dugu. Eta horretarako beharrezkoa den biktima guztiak aitortzea. Ez dugu auzia itxiko eta benetako bakea lortuko biktima guztien egia jakiten ez bada. Biktima guztien aitortza ez badira, aitortzen ez badira. Eta justizia egiten ez bada eta erreparatzen ez bazaie. Horregatik, dei egiten diegu Mikel Zabaltzarentzat eta bere familiarentzat egia, justizia eta erreparazioa eskatzen dugun guztiei. Heldu den azaroaren 21ean, 12 eta erdietan hurbil daitezen Garraldako polikiroldegira. Aotxa.info.